helburue da erakutsi ze garrantzitsu dien herrian gure merkataritzak. Askotan jarri deu gure merkatarien balio erantzi, baina inoiz ez dugu beraieta zerreparatu. Eta urtengo kanpaina hortaz joango da, nahi ditugu merkatariek bisibilizatu. Beasainen tokiko merkataritza ezinbestekoa da, baina ez da hori bakarrik erosketak itea, komunitatearen motorra die. Gure merkatariak saltzen duen, naiz eta produktu on bat saldure baita ere eskaintzen duen gertutasune eta tratu personalizatu bat. Gainea, herrian parte hartzea funtsezkoa da Beasain herria bizirik mantentzeko. Erabaki hori hartzen baldin badeu, herriko ekonomi zirkularren baita eragiten dio enplegun garapenean eta biztanleen bizi kalitatea. Aurtengo leman jarri dugu tokian tokiko saltokian. Horrekin nahi dugu zabaldu pixkat herrian erostea, ez? Eta komunikazioa bidez dugu bizatitan. Alde batetik online, sare sozialetan, ez? Pixkat kanpoko jendea baita erakartzeko, eta beste aldetik offline. Honekin esan nahi dugu, markesinatan merkatarien argazki batzuk jarri ditugula, esaldi batzukin, pixkat erakargarria. Eta baita dendatan jarri dugu vinilo logokin. Logo berria atera dana kanpaina honetan, ez? Gero baita erabaki dugu itea tombola bat, tombola sarikin. Eta azaroan eta abenduan bitartez, banatuko dugu bezeroen arten boleto horiek eta sarituta izango diet. Hola, jendea erosten denean gure dendatan baita sarituta izango diet. Urtero egiten den kanpaina bada, Gabonetako erosketak herrian egiteko kanpaina izaten da. Zentro komertziala eta online erosketak alde batera utzi eta herriko dendetan erosketak egiteko.